Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about. Kaixo lagunak, oraingo honetan munduaren txilborrera ingo dugu bidaia. Eta ez gara ari Azpeitiaz edo Bilboz, baizik eta Amerikako estatu batutara, Baspare. Hainbaita hiri oso berezi bat, hainbeste serie askotako oinarriare izan dana, ez? Detroit. Oida. Munduan oso zagunak izan diren industrien eta enpresen kabia izan dana, baina oso balearria dana, azken mendenetako kapitalismoren garapena, ulertzeko eta inkluso ikusteko ere. Ze azken urtetan, ezaguna egin izan da, bai hor ze utxik eratu izan diren zenbait eta paisaia enpresa, urbano, industria oso berezia utzi du. Neko apokaliptikoa batzutan, ez? Bai. Detroit. Hori da. Eta nahi Detroit etorritzean burura berriki Zora Mamdani, New Yorkeko alkatea aukeratu dutelako, eta haren aurkako kanpainan gauza asko entzun ziren, ez? Trumpzaleek demonizatu egin dute, eta eskerrak komatxo artean idealizatu egin du, nolabait. Baina gauzaren artean batek eman zidan atentzioa, eta izan zen Mamdanirekin New Yorkeri gertatuko zaio, Detroiti gertatu zaion gauza bera. Eta hori entzun nuenean, edo irakurri nuenean, ez dago gogoan nola izan zen, baina nire galdera, eta zer gertatu zaio Detroiti, ez? Eta bururatzen zaidan erantzun simplena da Detroiti Henry Ford gertatu zaiola. Neko simplista da, ez? Baina hori gertatu zaiola, seguro. Bai. Eta iasan ez zait iruditzen, Mamdanik Forden antzik daukanik, izatekotan antisemitismoan egiten dute bat, edo egin dezakete bat, edo egiten omen dute, ze Mamdaniri antisemitismoa ere egozten diote, musulmana izate utxagatik, egia esan. Eta hain zuzen, aldeberekoak luzeroan saiatu dira Henry Forden antisemitismo argia nolabait ere zuritzen edo gezurtatzen. Esan barra dago, 1918an Fordek The Dearborn Independent egunkaria erosi zuela, bertan bere iritziak plazaratu alizateko, eta nagusiki migrazioaren kontra, alkoholaren kontra, sindikalismoaren kontra, baina batez ere juduen kontra idazteko baliatu zuela, bai. Han egunkarien ateratako artikulu antisemiten orako bilduma bat atera zuten 1920ko hamarkadan, The International Jew, nazioarteko judua izenburua zeukana, eta azpititulua oso argigarria da munduko arazorik handiena edo larriena. Ziren juduak liburu horren eta beraz Henry Forden ustez. Esan behar dago, Hitlerrek Ford miresten zuela, Mein Kampfen aipatzen den estatu batuar bakarra, bera da, Henry Ford. Bai. Bai. Egia da. Eta irakurri dunean. Bai. Egia da. 17. aldiz irakurri dezunean. Bai, hortaz. Eta gainera Hitlerrek Forden argazki bat, poster bat omentzeukan bere bulegoan. Bai. Gainera, 1928an, Alemaniako arranoaren ordenako gurutzea eman zioten, Fordi. Hori da, azkenean Alemania naziak atzerritar bati eman ziezaiokeen kondekoreziarik handiena. Eta bigarren mundu gerra hasita ere, hau da, agian, ez, naziekiko ikuspegia aldatzeko moduan egon zitekeen, baina 1940an esan zuen Henry Fordek The International Jew liburu hori berrargitaratzeko asmoa zeukala, eta esan barra dago, berrargitaratzen jarraitu dutela, ze topatu dudan azken edizioa 2003koa da, liburu horrena. Eta ere, artikuluak berak idazten ez zituela, eta egunkarian zein liburuan zer argitaraztu zen etzekiela defendatzen jarraitzen dute batzuk oraindik, ez? Yeah. Baina garbi dago esetz
Duela aste batzuk, adibidez, aipatzen genuen, esaterako ezagit, despotismo onbera, kontzeptua, kontrasankorra iruditzen zaigula, baina niri behintzat Henry Ford nazia nahiko kontzeptu koherentea iruditzen zait. Ez dakiz ergatik iruditzen zaidan Ford biziri balego gaur egun, musulmanen kontra jatziko zula liburu egunkarietan. Bai, ez da? Eta juduen laguna izango zela orain. Bariteke. Baina hemen ez dugu juduei gertatu zaio naiz hitz egingo, Detroit hiriari gertatu zaio naiz baizik, eta horrekin hasiko gara orain. Oso gola etorri gara, Detroitekin, ez? Bai. Besteak da. Ez dakit, etimologiak behintzat ez dauka misteria hondirik, esan beharra dago. Batez ere frantzez pixkat dakinarentzat, jatorria da Cité de Troyes. Eta hori, euskaraz da, itxasarteko hiria, eta mapa bati begiratu besterik ez dago ikusteko Detroit itxasarte batean dagoela. Bai. Zehazki, edo, hobesan da, igual, aintzirarte deitu berko genioke, St. Clair eta Eri lakuen artean dago, hiria kokatua. Esan behar da, Henry Ford, 1863an jaio zen, eta 1947an hil, eta etzela teknikoki Detroit hirian jaio, Dearborn herrian baizik, gogoratu de Dearborn Independent egunkaria erosizuela, beraz, bere jaioterriko egunkaria. Gainera, sortu eta gutxira, Ford Motor Companyren egoitza ere ara mugitu zuten, eta gaur egun ere handikan hor dago, Dearbornen, eta teknikoki behintzat, 1910etik ez dela Ford autorik ekoizten Detroiten hirigunean, hiribarruan. Ja. Baina, egia da, Dearborn Detroiteko eremu metropolitanoan dagoela, eta beraz, praktikan Ford Detroiten dagoela esatea ez da okerra, eta Henry Ford bera ere Detroiten jaio zela esatea ere, ez dakizu zena den, baina bai, esan daiteke. Beck Bilbon dagoela esaten duen jende hori, eselaz. Bai. Onartzen dugu, ja, kasi. Zu barakaldoko izan da ez dakipa. Bueno. Kontua da, 1889an sortu zuen Fordek Detroit Automobile Company izeneko enpresa, hainbat inbertitzailearen babesa izan zuen orduan, baina 1900 batean enpresa berrantolatu eta Henry Ford Company izena hartu zuen. Hartu zuen ez batean berak jarriko zion. Seguruna, ez? Bai, autoestima oso bajoa zeukalako, seguraski. 1903an urtzi zuen bere izena zenaman enpresa, eta jakina enpresak izena datu zuen, eta gero Cadillac izango zen. Mira. Bai. Enpresa berriari Ford Motor Company esan zion, eta oraindik ere izen hori dauka. Eta besteak beste Dodge anaiak izan zituen alboan, eta gerora Dodge marka independentea garatuko, zutenak. Hemen ez da ezaguna, nik uste estatu batuetan, bai. Agien filmetatik, hola, ez baina ezagun, bai. General Motors, Chrysler, eta horlako markak ere Detroiten sortu zirela esan behar da, eta gaur egun ere handutela egoitza nagusia oraindik. Hau da, Fordek ez zuela soilik automarka bat sortu, ez? Azkenean Fordek eta enparauek han sortu zutena izan zena automobilgintzan eta oroar industria osoan irautza bat eragin zutela, ez? Fordismoa. Bai. Azkenean, Fordismoa zer da? Kapitalismoaren... Kapitalismo honekoa. Hori da. Digo alentar, bien amar, meditar, ayudar, ¿por qué luchar? Sin base cimientos no perdurar. Kapitalismo, Zikinak, gobernuak, zoazte, ejertzito, gordinak, zenbaki utxatara. zoratzak garamazte. Kapitalismo, Zikinak, gobernuak, zoazte, ejertzito, gordinak, zenbaki utxatara. zoratzak
Henry Fordri deitu izan diote garapen kapitalistaren epitomea, Jesus. modernitatearen asmatzailea. Modernitatearen asmatzailea. Bai. Elkano bezala. Bai. Kasi. Ez aro modernoaren asmatzailea hori beste kontu bada. Denboran bidaiatzeko makinarik ez zuen asmatu, DeLoreana ez zuen berak egin. Ez. Eta, baina bere ekarpenik garrantzitsuena kate ekoizpena izan zen, ez? T-modeloa, ez? Forte modeloa ekoizteko martxan jarri zuen kate ekoizpena. Industria osoari eta bereziki automobilgintzari eta ondorioz Detroit hiriari izugarri eragintzien, ez? Ekoizpen modu berri honek eta hortarako hiriko biztanleriaren bilakaera ikusi besterik ez dago. 1900ean justu, ez, Henry Fordek lehenengo automobil enpresa sortu zuen garai beretsuan, 285.000 biztanle zituen eta 20 urtetan, hau da 1920an, ia milioira iritsi zen. Lau aldiz gehiago. Bai, Bigarren Mundu Gerran Detroiteko industria ekoizpena izugarria hasi zen. Zergatikote? Gerrak, jateko amaten gerrarako, eta gerrarako produktuak, ez, automobilgintzak, azkenean, gerra hornitzeko lan handia egin zuen, eta beraz, gerra maituta ere, azten jarraitu zuen, ze orduan pixka bat kontsumorako, norbanakoaren kontsumorako autoak eta ekoizten hasi ziren. Eta Henry Ford hil eta 3 urtera lortu zuen gailurra bai industriak eta bai biztanleriak ere bai. 1.850.000 biztanle inguru zituen 1950 urtean. Horrek esan nahi du menderdian bider 6, bider 7 gintzela biztanleria. Nire herria bezala. Bai, ez da. Barakaldo aurreko menderen hasieran, eta handik 40 urtetan frankismo betean zen bazan, iaia estilo oso antzekoa, industrializazioaren eskutik. Eta barne hazkundea dago, baina gehien bat dagoena da hor immigrazioa. Bai, hori da. Eta lanerako immigrazioa, gainera gero Detroiten, ez dugu luza aipatuko hemen, ez? Baina Detroiten horrek arraza gatazka handiak eragin zituen. Bai, batzuk bai, ez da. Bai, hegoaldetik zetozen langileak, zetozen lanbila, pobreziatik iesi, baina langile bentzak behintzat segregaziotik eta aldentzeko, eta beste segregazio mota batzuk topatu zituzten. Ez bagarri ilegalak, esaten dutenez, 1915 urte inguruan Ku Klux Klan taldeko egoitza nagusietakoa. Potente zegoen hor. Detroit zen, ez? Eta daukagun irudia da beti hegoaldeko estatuetan gertatzen zela hori, baina Detroiten ere gertatu zen. Kontua da, hori, industria bultzatzeaz gain, eta kapitalismo, haren garapena bultzatzeaz gain, Henry Fordek ere beste gauza batzuk egin zituela, eta orain irakurriko dizkizuet, han eta hemen topatutakoak, bere buruz topatutakoak, irakurritakoak. Henry Ford ongizate estatuaren aintzindari izan zen. Langileen bizi maila igotzea bilatu zuen. 1914ko urtarrilaren 8an, eguneko $5 ordainketa programaren berri jakinarazi zuen. Esan behar da, aurrez, eguneko soldata $2,54 zela, beraz, horrek esan nahi du, bikoiztu, baino gehiago. Programa irautzaile horrek lanaldiaren murrizketa ere jasotzen zuen, 9 ordutatik 8 ordutara. Bueno. Eta horiek topatu ditut, sakon bilatu gabe, Wikipedian eta holakotan agertzen dira horrelako esaldiak. Eta, igual, itzulpena egingo dugu, ez? Vale. Frantzuzko itzulpena. Batetik, hori irakurrita, badirudi, lan baldintzen hobekuntza hori berari bakarri bururatu zitzaiola lehengoz, ez? Baina ordurako Detroiten sindikalismoak indarra handia hartua zuen eta automobilgintzan zeuzkaten baldintzak aizkarren kontra gogorari ziren. Eta gogoratu Fordek egunkaria erosi zuenean, batez ere juduak izan zituela jomuga, ez, momentu hortan, baina sindikatuen kontra ere egiteko baliatu zuela. Ja, judu sindikalista baldin bazan, bueno. Hori da. Fordismoak estanda egiten zuen, ez? Hori da. Ez da, kontua zen, baita ere, letra txiki erakurri gara, nola baitze, soldata bikoiztearena etzan hain horrela, hori da. $5 soldata ez hitzaien denei aplikatu, langile kualifikatu batzuei baizik. Eta esango nuke beltzei, ezagizagatik ez hitzaia aplikatuko, ez.
Eta 8 orduko lanaldia oso egokia zen kate ekoizpenerako, egunak 24 ordu dituelako, eta 24 8-ren multiploa Eta delako. Hori da, 3 txandakin betetzen duzu, esan dezakezu, 12 orduko ere jarri zezakeen, ez? Bai. Baina, hor dago beste elementu bat, eta da, neurri horiek produktibitatean eta errentagarritasunean ez zutela kalterik eragiten, alderantziz, hobetzeko baliotu zutela, eta oroar baldintzetan hobekuntza horiek sartzeak esan nahi zuen langileek denbora eta diru gehiago izango zutela. Eta ez dakik gogoan dezun, baina aspaldi podcast batean, loari buruzko podcast batean, loiturak industrializazioak nola aldatu zituen komentatzen genuen, ez? Eta baita ere argiteria, kaleko argiteria, eta zer egin izan zuen, eta azkenean ongizate gizartearen aitzindari baino gehiago, kontsumo gizartean aitzindari izan zela, esan dezakegu Henry Ford. Zergatik, baldintza horiek bideratzen dutelako langilea konsumitzaile izatera. Ford kotxe bat erosteko? Hori da, azkenean autoak ekoizten lan egiten zuten haiek, auto horiek erosteko gaitasuna izan zezaten bultzatu zuen. Negozio borobila. Hori da. Eta Detroiten horrek ondo funtzionatu zuela, argudiatuko du bateren batek, ez? Batek baino gehiagok. Baina hori bai. Charlie Chaplin bezala bere filme ezagunean, kate batean jarrita, torkak eta estutzen 8 orduz. Hori da, bai. Oso bizimodu, oso bizibaldintza polita. Ongizatea, hori da, bere ustez. Eta, esan dugunez, Detroiten funtzionatu zuen, hiriaren hazkundeak ez, ala adirazten du. Baina, zer datuko litzateke, Henry Ford saiatu izan balitz, bere ongizate utopia hori, ez? Bere ongizate utopia errentagarri hori, sortzen saiatuko balitz toki isolatu batean, komunitate txiki batean. Ez dugu hipotesirik egin behar, ze Ford bera praktikan hori egiten saiatu zen. Non eta oianaren erdian. Nik uste horrek kapitalismo basatia kontzeptuari beste zentzu literalago bat ematen diola. Oianera joko dugu, hain ondo girotuta, ez? Afrikara ez. Amazoniara. Eta zehazki 1928 urtera, ze Ford automobil konpainiak Fordlandia, bai, hola, literalki, izeneko herria eraiki zuen oianean, Amazonasen ibaiadarra den Tapajosen ertzean. Eta berez, Henry Forden asmoa kautxua ekoiztea zen, ez, bere autoen gurpiletan erabilializateko, ze ordu arte kautxu ekoizpenaren monopolioa Britainiarren eta Herberetarren esku egon zen, eta beak erabaki zuen, bere kautxu propioa ez, ekoiztea. Baina gainera, bide batez, plantazioan eta fabrikan jardungo zuten 3.000 langilentzako herri utopikoa eraikiko zuen, ez? Eta estatu batuetako ohiko etxo unifamiliar, ez? Txuri horiek josi zuen, oianari lapurtutako eremua. Eta azkenean, ez, edozein herrialdetako langile pobreen ametsa baita estatu batutako eta Detroiteko langile pobreen bizimodua izatea. Ondo laburbilduta. Bai, ezta. American Dreama. Hori da. Eliza zeukan, jakina, ospitalea, dantzalekua eta igerilekua ere ereki zituzten. Ondo. Bai. Baina baita ere, estatu batuetan paisaia tipikoan agertu diren hurbiltegi distiratsu horiek, altuak diranak, dorre modukoak. Estralurtarrak etortzen direnean, beti errotik moztu eta erortzen direnak, hola. Horietako bat ereki zuten, eta oraindikan zutik dago oianaren erdian, fabrikaren arrastuekin batera, ikusi daiteke. Eta egia da, ugazabak, ez, 3.000 langile hoien ugazabak, estatu batutakoak zirela.
Eta haientzat auzo berezi bat egin zutela, Beira. bai, luxuzkoagoa, ze azkenean Amets Amerikarraren funtsezko osagaia desberdinkeria da, eta hori ere nabarmendu behar zuen, ez, Forden utopian. Utopia hori zelurtarra den, ez? Bai. Ez? Bai. Ze fortarra den. Ze fortarra. Bai. Orduan gainera, Brasilar langileak estatu batuar zintzoak ez, izango balira bezala jokatu zaten, Fordek herriaren eremuan erretzea eta alkola edatea debekatu zuen. Gainera. Eta futbolean aritzea ere bai. Hau da, Brasilen. bai, Brasilen futbola, baina futbola ez, osea, haiek soccer deitzen dioten Bai. hori debekatu zuen, eta ez estatu batuarren benetako, ez, futbol ona. Bai. Gainera, arauak betetze zirela ziurtatzeko, Ugazabek langileen etxeak nahi eran miatzeko baimena zuten. Osondo, korkoera legea Amazonien. Hori da, bai. Eta jakina 8 orduko lanaldia ere aplikatu zuen. Beto ze ondo. Eta gaina ohiko ordutegian, goizeko 9:00 arratsaldeko 5:00. Langileek, Brasildar langileek, esan zuten, egun sentian eta iluntzean lan egin ohi zutela beraiek, eguerdian, eguzki galdatan jarduterik ez zegoelako. Baina ez zieten kasurik egin. Estatu Batuar janari ere inposatu zieten, Forlandiako biztanleei, eta gustu ez eta ohiturez haratago, hau da, hori inposatzea ere, ez, gaizki dagoen arren, dieta estatu batuarrak urdaileko arazoak eragiten zituen oian tropikalean, beste baldintza oso desberdina dialako, eta hala 1930ean hainbat langile matxinatu ziren fabrikako jangelan aurregatik hain zuzen, ez? Jaetzen gusto kontua zen, gaixotu egiten zirela janari horrekin. Matxinada hartan, Ugazabeko janera ies egin behar izan zuten, eta hangalduta geratu zitezken, baina ez, Brasilgo armadak matxinada itzali egin zuen. Eta langileak lanera itzuli ziren barkatu, baina ezer gutxi produzitzeko. Zergatik, berez bazeuden, ez, soildutako lur eta malkarraiek, ez, ondo ezagutze zituzten profesionalak, ez, brasildarrak, baina horiek baztertu eta Ford konpainiako ingeniariek antolatu zuten, kautxu plantazio hori, ez, eta baldintza horietan, ez, oianari irabazitako lur horien baldintzetan, 3-4 zuaitz ondo azteko, ez, moduko eremu hortan, 80 zuaitz inguru sartzera baki zuten. Hau da, ia... Sardina latetan bezala. 30 aldiz gehiago, bai. Ekoizpena handitzeko, baina kontrakoa lortu zuten, jakina. Eztasunak eta kontzentrazioak eraginda, izurriek jantzuten ekoizpen guztia, eta erabateko porrota onartuta Fordek 1934an guztiz abandonatu zuen Forlandia, eta proiektua handik 40 kilometrora egitea erabaki zuen, eta Belterran berrabiarazi zuen, baina gero kautxu sintetikoak ekarriko zuen bigarren saiakera hura ere bertan bera ustea, eta hori, eta hortan geratzea. Oianeko abenturak ez ziren ondo... Ez. Eta azkenean Forlandian ekoiztutako kautxu gramo bakar bat ere etzen iritsi, Ford auto baten parte izatera. Bai, Eta gaina Henry Fordek ere, berak ere ez zuen sekula zapaldu, berak amestutako herri idiliko hori. Beste fobia askoren artean, adibidez juduei fobia ziren, sindikatuei ere ikusi dugu baietz, germenei ere fobia handia. Ez germanoei. Ez horiek ez. Ez germanoei ez, germenei bai. Germenak, juduak eta sindikalistak. Hori da. Etorkinak. Zerrenda seguro... Alkohola, tabakoa, Amerikarra ezten futbola. Feministak bazeuden? Ez dakit. Seguro zerrendan. Bai. Kontua da, hori, Forden utopia eta beste distopia, ez, etzela soilik Amazonian gertatu, eta Detroitera bueltatu behar dugu. 1950ean utzi dugu, hazkundearen gailurrean, eta beste 2 hamarkadatan ere, ala utziko zion, populazioaren begiraduta, ez, nabarmen ikusten da, 1970ko hamarkadan hasi zela gainbehera hori, 1970 urtean, 1,5 milioi biztanle zituen, eta 200
Barkatu, eta 2000 urtean milioitik jaitsi zen lehengo aldiz populazioa urte askotan, eta gaur egun 600.000 biztanle inguruan dabil. 1915 bezala, edo horren bueltan. Bai, hori da, horra bueltatu da. Eta kontua da, azkenean 1970ko hamarkada klabea da, 1973an abiatutako petrolioaren krisiak gogor eragin ziolako automobilgintza industriari eta hiriari ere bai. Eta egia esan ordutik krisiak bata bestearen atzetik jandute Detroit, eta burua altxaezinik egon da hiria. Populazio datuek behera egina ala gaina, gora egin dute beste datu batzuk, langabeziak, pobreziak, eta azken urteetan esaterako fentanilo kontsumoak. Hace más de 5 meses que busco trabajo, pues la compañía que me empleaba cerró, y de la cuenta de ahorro que tenía en el banco, ya no puedo sacar nada porque todo se acabó. ¿Qué situación con esta crisis mundial? Unos que tienen de sobra y otros que no tienen nada. Mientras que todo esto pasa, a mí no me queda más que vivir con la esperanza de que todo cambiará. Eta hola, 2013 urtean Detroiteko hiriak porrota aitortu zuen, bankarrota aitortu zuen, eta Michiganeko estatuak, Michiganeko estatuko instituzioek hartu behar izan zuten hiriaren kudeaketa. Eta neurri batzuk hartu izan dira Detroiten oso esanguratsuak direnak egoera ikusteko, niri ala iruditzea behintzat, da. Egia da, hirian milaka eta milaka eraikin abandonatuta daudela, esan dugu, Eta auzune batzuetan populazioa gutxi geratzen denez, udalak edo estatuak bere kasuan, kudeak eta bere esku zegoenean, auzune horietan zerbitzu publikoak etetea erabaki izan du. Esaterako argiteria publikoan moztu, Eta horrela gastuak murrizten dira, eta horrekin batera biztanleria mugitzera behartzen duzu. Eta beste auzune batzuetan konzentratzera, hori gastuak murrizteko, eta zaharra berri. Hori da. Eta horixe da Fordismoak eta kapitalismo basatiak Detroite egin duena. Ia esan ikustekoa da, irudi batzukola. Nik uste 2013-2014 inguruan ezagunak egin ziela hor gogor jozuenean edo. Eta zombien roi apokaliptiko... Estetikoki leku guztan geratzen da, baina industria ondare abandonatuak estetika berezia dauka. Eta hori bihurtzen baldin badezu hori, Eta un masibo. Hori da. Uso oso bat, edo kilometro bat, teko kale oso bat, eta abandonatuta. Ez idearik eman, hauek kapaz dira resort turistiko bat egiteko horrekin. Trumpek, seguro, badura buruan. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.